bizitzan argazkilaritza edo argazkiak egitea balio dit mundua nire begietatik ikusteko. Osea, da mundua beste modu baten ikusteko tresna bat. Ni kamara barik bebai kaletik noanean argazkiak egiten joten naiz. Orduan esaten dutenean mundua ikusteko tresna badala, benetan esaten dut, ez? Eta gero argazkilaritza nire bizitzan zehar, ba, izan da tresna indartzua bizitzako momentu gogorrak edo aurre egiteko. Nire aitonangatik badator relazio zer de gainera beretik heredatu nuen nolabait kamara batzuk, zarrak eta analogikoarekin hasi nintzen bere momentuan argazkiak egiten eta bueno, argazkiak egiten dituen batez ba ikusten nauenari, ez? Eta gero hasi nintzen interesa sortzen pertsonaei argazkiak ateratzea. Eta gero heldu zen beste momentu bat bizitzan, ba inbeste gustatzen zitzaiala musika eta beste aldetik argazkilaritza, ba, fusio hori naturalki sortu zala. Ba, musika argazkilaritza badauzka berekotasun batzu, leku zehatz batean egiten dala, oso harina dala, osea, mugimenduak oso harina dira, orduan izan behar zera pizkat ninja moduko bat momentua zaudenean kontzertu batean, baina funtzean nik uste erroa ba, nahiko antzerakoa izan aldala, gero bakoitza izango du bere tasuna, baina... Askotan gertatzen zait kontzertu batean joan dezarela eta ikusten duzu argazkilari batzu normalean prentzakoa direnak edo geratzen direla kontzertu guztia edo lan egin behar duten tarte osoa leku berdinean. Eta nik uste lehenengo abestirako lan hori eginda dagoela leku horretatik. Garrantzitsuena da mugitzea. Gero dago beste gauza bat. Espazioa mugitu altzara, pizkat aurrera, sartu altzara estenatokira be, baina nik uste politena edo reflekatu behar duzuna argazkilaritza mota honetan dela publikotik ikusten dana. Bizitzan, ba, izan ditut momentuak ezberdinak ez dakit azaltzen zergaitik, baina bai izan ditudala momentu batzuk zuri beltzera jo izan dutena, gehiago, ba, ikusten dituelako argazkiak horrela izan behar ziela. Horren abantaia bat da publikoak erabakitzen dauela ze kolore jarri argazkiari. Daukazu zabalik aukera hori, ez? Polita da, ze estenatokiko argiekin emoten diozun kutsu hori argazkiei, ba, nahiko polita da. Gero bizitzan, eta hoi momentu horretan nago, ba, koloreakin gehiago jolazten dut. Eta hori postprodukzio horretan, almena daukazu zure tokea emoteko koloreak erabakitzen. Ez duzu zeharo aldatzen, baina bai ba, erabakitzen duzula hotzago edo beroago izatea argazki bat adibidez, eta zuzentzea kolore batzuk.